Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, zer modu zaudete, ez da astebururik onena izan eta astelena da berriro. Guk kafemakina jotasu daukagu, behar duenak, hemen izango du katilukada bat. Haze asteburua bai, afari solidariorik ez egian, adibidez. Pasaden astean, kaleko afari solidarioak taldeak egia auzoan egiten duen afari banaketa debekatu zuen Donostiako udalak segurtasun arazoengatik. Debekuen gainetik lanean jarraitu du afari solidarioen taldeak, debekua soilik egian izan zela jakitun, hiriko beste txokoetan aritu dira afariak banatzen. Atzo, elkarretaratzea egin zuten Blas de Otero plazan. Argirik ikusi alduzu latitude hoietan. Larun batean gainera Israelek Irango basen militarrei eraso egin zian agindu bezala. Bitartean, Joiz Mesuia Nazio Batuen erakundeko gai humanitarioen idazkari nagusi orde eta sorospen eta larrialdietako koordinatzaileak ohartarazi du Gaza iparraldeko herritar guztiak daudela hiltzeko arriskuan. Israelgo armadak gutxienez 52.924 pertsona hil ditu Gazako zerrendan duela urtebete hasitako erasoaldian. Beste eremu batzuetan ere izan dira hildakoak. 600 bat Zisjordanian eta aste honetan Libanon egindako erasoetan 2.500 pertsona, baino gehiago. Eta tartean, Kristina Fallaras idazle eta ekintzaile feministak bere sareetan elkarbanatutako testigantzek ekarri duten uholdea. Sumar alderdiko diputatu ohi Inigo Errejonen kontrako salaketek Espainiako politika astindu dute. Larun batean alderdiaren zuzendaritzak azalpenak eman zituen eta aitortu zuten barne mekanismoek huts egin dutela. Eta bai, Errejonen aurkako hainbat emakumeren testigantzak irakurri ahal izan ditugu. Eta bai, politikariak dimisio aurkeztu zen ostegunean. Eta bai, Elisa Mulia aktoreak salaketa jarri dio Espainiako polizaren aurrean, baina ez ezagun arazoa individualizatu. Fallarasek argitaratutako testigantzek erakusten digute, sistema oso bat dagoela indarkeria matxista sostengatzen duena, eta gizonek elkar defendatzen dutela, gu isilpean mantentzeko. Baina hau, iraultza baten hasiera da. Crying at the doorsteps of those armies of salvation, wasting time in the unemployment lines, sitting around waiting for a promotion. Don't you know, talking about a revolution sounds poor people gonna rise up, get their share. Poor people gonna rise up and take what's theirs. Hauek dira Kristina Fallarasek Instagramen bidez argitaratu dituen testigantza batzuk. Niri zerbait delikatua gertatu zitzaidan telebistako saio bateko kolaboratzaile batekin. Nik 23 urte nituen eta berak 50 inguru. Elkarrekin hitz egiten hasi ginen, eta azkenean nire hirira etorri zen. Gorputz guztia ikutu zidan. Arropa azpitik ukitzera iritsi zen, baina korrika eta izututa alde egitea lortu nuen. Ez nuen salaketari jarri beldurragatik. Bera, ospetsua zen, eta ni ez nintzen inor. Nire kasuan ez nuen nire sexu abusatzailea salatu 14 urte nituelako eta ez gurasoak ez ni ez geundelako oraindik egoera erregular batean Espainian. Gero ez nintzen ausartu. Eta ez nuen salatu urte askotan lanean izan nuen sexu jazarle bat zergatik. Beti sentitu dudalako ez zidatela lagunduko. Ezinezkoa zela frogatzea. Eta errepresalien beldur izan naiz beti.
Zergatik ez dute lehenago salatzen? Hori da etengabeko galdera. Ez duelako ezertarako balio, lotxagatik, normalizatu ere egiten dutelako, buruak oroitzapenak lehuntzen dituelako, min gutxiago eragin dezaten, errudun posible gisa ikusten direlako, eta erruduna zigorrik gabe geratuko delako. Madrilgo erkidegoko diputatua, familia honekoa, hilabeteetan zehar sexualki jazarri ninduen gure zirkulo osoaren adostasunarekin. Ez zuen inoiz ezezkorik onartu, eta ez zuen inoiz mugarik errespetatu. Jeloskortasun atake batean oso bortitz jarri zen, eta ahoz eraso egin zidan. Ez nuela lortuko ulertu zuenean, alderdi barruan niri buruz gaizki esakasi zen. Argi eta garbi baztertua izan nintzen, militantziatik irtetera behartuta. Hilabete batzuk geroago, artean ere mezu lizun eta iraingarriak bidaltzen zizkidan. Denek zekiten, baina inorketzuen ezer esan. Isiltasuna izan da traumatikoena. Iritsi da nire unea. 18 urte nituela, erakunde politiko bateko lagun batek bortxatu egin ninduen. Nire inguruan babesa eta ulermena sentitzeko kontatu nuen. Aitzitik, bitartekotza prozesu bat egin nahi izan zuten. Salatzea debekatu zidaten. Nire ahuleziak identifikatzeko laguntza eskaini zidaten. Psikologo batek ere ez zuen parte hartu. Gehiago sinetsi zidan epaileak ustezko kide aliatuek baino. Hasta que fuiste carcelero, yo era tuya compañero, hasta que fuiste carcelero. Voy a tatuarme la... Bartzelonako Ogilbiko zuzendaria, orain bere agentzia duena, sarituenetako bat, tratutxarrak ematen dituen tipo despota eta arroputza. Lagun askoren jazarpen egoerak ikusi nituen, baina hemen dago nire bat. Txorakeria bat irudituko zaizuena, baina nire 21 urteko niari nazkagarri sandiarazten duena. Bere bulegora sartu nintzen, zuzendari sortzaile gizon guztiekin bilduta zegoen. Sartzen ikusi ninduenean, arkatz bat lurrera bota eta esan zidan, arrezazo, minigonan eraman. Ez nuen egin, lotxagak bekeria bat bota zidan eta denek barre egin zuten. 20 urte beranduago, oraindik gogoan ditut haren begira da, haren aulkiko jarrera eta barreak. Txorrada bat gainerako testigantzekin alderatuta, baina sari bat jasotzera eszenatoki batera igotzen den bakoitzean akatzeko gogoa sentitzen dut. Irrifarre konplize bat, hitz joko basati bati. Nire izanik ez karteletan, nire izanik ez papeletan. Ta esan dezagun argi, ez zarela belbesteriten ari. Ez esan baietz, ez esan baietz, ez esan baietz. Legedi berriak idatziko dituta zaletan. Bera, ni baino zaharragoa zen. Kondeszendentziaz tratatzen ninduen beti, eta hori nik berak baino prestakuntza handiagoa nuela. Baina ni bere itxurazko konpromiso sozialak liluratu ninduen. Fotokazetaria zen, aktivista, errefuxiatoi buruzko dokumental bat egiten hasi zen. Hasieran tratutxar psikologikoa baino etzen, gasargia, laidoak. Baina azken hilabeteetan dena bortitzago bihurtzen hasi zen. Harremanak izateko gogoa altzen hasi nintzenan behartu egiten ninduen. Jolasa zen berarentzat, barre egiten zuen. Askoz gehiago dira Faiarasek argitaratu dituen testigantzak, eta askoz gehiago oraindik atera ez direnak. Hau egunero gertatzen delako, leku guztietan. Gerard Depardieu aktoreak epaiketatu gaur, bi emakumeek sexu delituengatik jarritako salaketengatik. Emakume horiek 2021 irailean Les Voletsbergs pelikula filmatzeko lanetan gertatutako bi erasoengatik salatu zuten Depardieu. Balance ton quoi. Même si tu parles mal des filles, je sais qu'au fond t'as compris. Balance ton quoi, un jour peut-être ça changera. Balance ton quoi. Donc laisse-moi te chanter, parler te faire. Moi je passerai pas à la radio, parce que mes mots sont pas très beaux. Les gens me disent à de mes mots. Pour une fille belle, t'es pas si bête. Pour une fille drôle, t'es pas si laide. Tes parents et ton frère, ça aide. Oh, tu parles de moi.
Tira, entzuleok, honi buelta eman beharko diogu eta buelta emateko ere saio ederra prestatzen saiatu gara. Gaurko gonbidatuak ere orkestu beharko dizkizuegu. Maialen Diaz elkarrezketatuko dugu Teatro Dix Festival jaialdiaz hitz egiteko. Badakizuegu estudio honi laborategi deitzen diogula askotan, beraiek antzerki laborategi bat dute. Jasune Belez de Mendizabal kulturako laborategi ibilioi da. Arabako luze zabalean, gaur uste dut jazaren munduan murgilduko gaituela. Eta puripurian dauden telesail eta pelikulen gonbendioen zerrenda ere osatu dugu, astelehenero bezala. Eta ez pentsa errejonen kontuarekin bukatu dugu, nik aserrean nolabait atera egin behar dut hemen. Eta noski gau beltzaren inguruan ere areko gara zuekin beraz esandakoa, menu oso aurriak 28 ditu gaur, eta astelehena da ongi etorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Jaun Andreok zuekin June Romatet Ibarguren egunon, June. Barkatu? Julen esan bat dizut. Astelehenon. Dislexia ukitzen da aste arteon. Ez, astelehenon. Eta zuekin entzuleo Goiuri ez eizarandi, egunon Goiuri. Osorren nago. Bai, pentsatzen dut. Egunon. Egunon. Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur, bigarren kafeak begiratu egin behar dut, 8 eta 58 garrena du, urriak 28, goizak 10 eta 21 minutu oraintxe hemen zuzenean, eta gu prest urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko. Bigarren kafean zarete, naiz irratian egunon. Goizeko 10 eta 22 minutu, hementxe abiatuko dugu, bigarren kafea. I hit the bottle, baby, I lost some time. I did it all to get you off my mind. I gave the act. Tira, begunero bezala maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurkoa, eta dagoeneko maite dut hemen gure txatean botadigu gorkak, eunon nire maite duta da gaur Kulturzaz proiektuak urtebete betetzen dituela. Zenbat lan egiten deten, eskerrik asko kulturzale, guzti, zenbat lan egiten duzun gorka. Egia esan, uka ezina da, Larun batean egon nintzen goxuan, eta erregopia erosin ditun, ze polita atzokoa, mezu Inigo, bai, esan ezin tarrak bagento zen Larrabetzuko kontzertutik, eta gogoratu ginen gorkarekin, eta mezua bialdu genion, Julen, janirete irurok, orduntxe kotxean ginela, eta bai, gogoratu ginen gorkarekin, eta zoriondu genuen, bere urtebete efemeride honengatik. Tira, gure maite dutekin abiatzeko, June Romatet, zuri ere eskatu beharko dizugu, maite duta? Egia esan berdet, etorri naiz maite dutik gabe buruan, errepasatzen pixka eta asteburuan pasatzen eta nire ingurukoak pixka eta aspertuta gongo dia, baino, asteburuan eukidet gauza bat, etzaitenan bat ere gustatu, oso aserre bukatu genuena, eta nire inguruak hori bakarrik entzun du asteburu osoan zehar, eta izan da eskolei partidan pasatzitzegun lapurretan. Izugarrizkoa izan zelako, eta nire maite duta ez da partida lapurtu zigutela, nire maite duta ez da puntu bat lapurtu digutela, nire maite duta da, osa maite ez duta da, ze jarrera izaten duten epaile askok entzun nahi ezarekin,
akatsak ez onartzearekin, eta orain guk federazioari kexa bat sartu beharra, bere jarrerengatik goitik begiratze hori eta epailearen, ez dakit, normalean gizonezkoak diren epaileen jarrerekin. Orduan, hori da, nire maite ez dut, nahi sartuko partidan ze gertatu zen eta zergatik gaude nahi naserregu, baina, hori, nire maite ez dut da epaile gizonezkoen goitik begiratze horiek. Eire Maia Manterola, egunon? Egunon. Zurire futbolean nola, noiz begiratu zaituzte goiti bera epaiek? Ui, askotan, gehienetan. Zein da zure maite duta? Maite dut ez, ez dakit gaur uste nahiko maite dut ez kor etorri garela. Bai, horregatik, hasieran bat nekan pentsauta, gaur pentsauta garret. Wow! Eta sarrera entzun da pixka bat aldatzera bakiet. Nire ere bai, sarreran aipatu ezela Inigo Errejonekin gertatzen nahian gauza hoedanak. Ez da osakondu beharrik. Baina, nik nahi nintzein gauza hauek maite dut ezau da, gauza hauek bai Euskal Herrian gertatzen diala. Eta emateula urruti dauden ekintza batzuk diala, baina Euskal Estenan parte izan da, hola konsidero kontene burua. Jende asko da hola erasotzaia dana, eta ez da salatzen publikoki, hainbat arrazoiengatik. Baina pertsona horiek badakaela estatu sozial bat, badakaela botere zentzuzko hori, holtza gainean zauden momentuan ja bakasula botere bat eta representazio bat, eta gaina erasotzaile bat baldin basea, oainik eta gehiago. Eta, hau oso, oain aida pixka bat iteten hortaz, gertatuan Alexarduen kontu honekin, eskerrak gertatu dela handi baten, realitate badalako, eta guk behintzat ahotsa altzatzeko aukera eukideolako. Eta, nahi nun hori, salaketa bat egin, euskal artista gizonezko asko daudela erasotzaileak, eta hor daudela, eta hori ez da urrutik gertatzen. Yo no camelo perfume de Nina Ricci, sin más del libro de la Silvia Federici. Será mejor que traten mejor esas bichis, no sea que de repente me escuchen y se compinchen. Os lo tengo dicho, os lo dejo. Goiuriz izarandia, zein da zure maite dut, edo zein da zure maite dut eza? Amabiak arte daukagu, ez da? Igual gonbidatu izan behar zaie jai ematen diogula, kolaboratzaile gonbidatu guztiei, guk hemen asko daukagulako esateko. Baina ez, begira hortik... Uste dut, Josune Beletzen Mendizabal ere sute ontara animatuko zaigula, Zoragarri, akelarrea montatuko du, ze beharrezkoa da, bai, eta begira, hemendik hasiko naiz, ze pentsatu dut, sarreran aipatu dugu, Kristina Faiarasek argitaratu dituen testigantzak aipatu ditugu, Eire Maiak ere gaia aipatu eta pentsatu dut, agian, enuke gaia berriro aipatu beharko. Ez da, gian aldatu egin behar dut, ze bestela oso monografiko bihurtuko da honet, eta pentsatu dut. Ez, nire burua zuzendu dut, ze ez dakit, errege kopa Realak eta Atletikek jokatzen dutenean, 24 orduak eskaintzen dizkio ITBek edo El Diario Baskok gai horri partido bakar bati beraz, nik gaur zergatik ez diot eskainiko alden denbora gehien gai honi buruz hitz egiteari ze merezi du, ze oso fuerte da eta oso normalizatuta daukagu, baino oso fuerte da, beraz. Hortik abiatuta, nire maite duteza, atera diren testigantza hauen arira, oso hausnarketa interesgarriak irakurri ditut sareetan, ez? Hitz egiten ari gara zer den sexu eraso bat eta zer ez den, zer den botere abusu bat eta zer ez den, zer den maltratoa eta zer den destratoa, gauza desberdinak direlako. Oso hausnarketa interesgarriak sortu dira sareetan, edabideetako iritzi zutabeetan, foro feministetan, emakumeen etxetan eta tabernetan baita ere ze gaia pilpilean dago, ez? Eta oso mainstreamera salto egin du gaiak behintzat. Hausnarketa horietan nire gaurko maite dut eza da ez diogula inorri mesederik egiten neomonja hitza
erabilita. Ze oso haserrenago hemen, atera dira oso hausnarketa interesgarriak hitz egiteko sexu praktika batzuetaz, ez? Hau da, sexu praktika guztiak dira onargarriak, sexu praktika edo sexu gogorra edo sexu ez hegemonikoa gustatzen balin bazaizu hori ondo dago, gaizki dago, etika non dago sexuaren munduan, hau da, gustatzen balin bazaizu zure bikotekidea jipoitzea sexua egiten duzun bitartean, hori onargarria da sexu praktikatzat hartzen balin baduzu, ala ez, horri buruzko hausnarketa oso interesgarriak suertatu dira, eta ez dio inorri mesederik egiten, zuk, zure Twitterreko ezagitzen bat jarraitzailerekin, diskurso hori plazaratu dutenei, edo behintzat zalantzak jartzen dituztenei neomonja deitzea. Ze bai sexua badago misioneroaz aratago, baino nik uste dut ez dagoela gaizki hausnartzea zergatik gizon batzuek hainbeste disfrutatzen duten beraien bikotekidea eta gainera beti izaten da gizona eta emakumezkoen arteko harremana humilatzen sexu praktika bezala, ez? Edo rol joko bezala humilazioan oinarrituta zer dagoen horratzean. Beraz, zuk etortzea, zure jarraitzaile guztiekin eta neomonja hitza erabiltzea hausnarketa hauek plazaratzen ari diren emakumei, iruditzen zait oso gaizki. Esan du, goiurik eta azpimarratuko dugu gare. Oso haserrenago. Sarkada simple bat, ez den begi honez ikusi inoiz guretzat, nola normaltasun... Josune Belez de Mendizabal, zein da zure maite duta, egunon, ongitorri? Egunon. Bueno, neri ematen diazue denbora zuenak entzun eta gero neria pentsatzeko, bai? Baina gaurko honetan, bai, akelarrearekin bat egiten dut, eta, bueno, nibe bai goiurin moduan, haserre... Bueno, ez dakit aluzinatuta pixkat ere bai, ez da. Pentsatzen dualako zenbat eta gehiago hitz egiten den gai hauei buruz eta azaltzen diren kasuak eta gutxira egin beharrean gehiagora egiten dute. Orduan, nik aluzinatzen dut honekin. Osea, ez dakit, bai, arazoa badakin non dagoen, baina, bueno, niri goragale ematen dit, amorrua, eta bai, oso serio jartzen naiz honekin, naiz eta ni gonbidatzen hau zuen hemen txiri buelta egiteko, baina bai, bueno, mugitzen nau asko, emakume guztioi pentsatzen dut gauza bera gertatzen zaiela, eta, bueno, kuestionatzen dituzu gauza asko, eta gero bai, poterea aipatu duzu, ez da, holako gizonen estatua hor dagoela, bereik daukaten estatua eta beldurragatik edo dena delakoagatik, ez garela usartzen, hori pixkat epaitegietara eramaten, baina ezken noski ere, gero entzuten dira barbariade batzuk, naiz eta epaitegira eraman nola tratatzen dituzten biktima horiek, ze klaro, poterea nun nahi dago eta instituzioetan ere bai, noski, eta bueno, bai, oso gogorra orduan akelarrearen alde. Erabat. Eta gainera atzo, begira, eta orain emango diot txiri buelta, bale? Nekarren gai hau maite dutan. Erritmo zelan da, zirkadiano, sekulan ez dakit ondo esaten, baina honetan, atzo, ordu aldaketarekin, klaro, denbora gehiago izan nuen, denbora asko zer gehiago izan nuen, pixkat erreparatzeari olako albiste horri, errejon gora, errejon bera, eta bueno, gauza pilo bat irakur nituen orduan ere, nahiko sutan jarri nintzen. Baina esango dizuet eta erritmo zirkadian honi jarraituz, atzo izan zela nire egunik luzena bizitzan. Zer gertatu zen, benetan, iruditu zetzaidan, galdetzen nuen bakoitzean zehortu zen, oraindikan ez ziren, egiten ari nintzen, normalean igande lasai batean egiten duan guztia, hau da, nire 10 orduak gozaldu, patxadaz, paseo, bermuta, dana egiteko hastia eman zian. Eta gaueko 9etan telebista ikusten ari ginela, ze demondre ordu da oraindik, eta 9 nek esan nuen. Ez da sekulan amaituko egun hau. Egin zitzaidan, benetan, nire kasuan beti nabil itota, ez? Nasa llegatzen, nahi ditudan gauza guztiak egitera, eta beti amaitzen da eguna, eta esaten dut, 25 ordu gutxienez izan beharko luke. Bueno, atzokoak,
niretzat izan zuen, ez dakit, 30 ordu, osea, izan zen, como, bueno, ja, osea, fase guztietatik pasa naiz, denetarik egiteko aukera izan dut, eta ez dakit, como pixkat, marmota moduan, baina ez dakit gertatu zitzaizuen, ordu aldaketekin olakorik pairatzen duzuen. Niri ordu bat kentzen digutenean justo, bueno, kendu edo, hau ere beste terminologia bada, baina, bueno, lotan zaudela eta 10 beharrean, 11 dira bapatean, hori, erabat urduri esnatzen naiz. Baina atzokoa izan zen, denetarako, bueno, zinemarare jo nintzen, zinematik atera, eta oraindikan eguna zen, ze pentsatzen nuen ja ilunduko zuela, bueno, desfasatuta erabat. Osea, ajea izan banu bezala, baina ez dakit, ritmo zirkadianoa. Bueno, hortxe. Ni nez orain ez de konturatu, baina gaur goizeko 6etan hobetik erori eta hasi naiz lanean, eta igual ordu aldaketak eraginik izango zuen. Jo lehengoan ordu aldaketa gertatu zenean, banen bilen kontzertu osteko giroan, eta Ariako Marina Landak esan zuen, bida, ja ordu aldatuta, eta nik, ez, osea, dia ordu biterdiak, baina 3etan ordu biak izango dira. Eta bera ere hortxe zalantzan geratu zen, eta handi pixkatera konturatu ginen ez. Ja, ordu aldatuta zegoela, eta nik uste nuena, baino, ordu bete beranduago zela. Tira, nere maite dut kontatuko dizuet, maite dut, ez dakit denetarik daukat, egia esan asteburua musika giroan pasa dut, musika giroan gauz asko gertatu dira, lehenera ipatu dugu mikrotik kanpo guk, baina, bueno, balio dutetik idatzi zuten, ez? Atzo larun batean Kutixi jaialdi izan zen Donostian, eta onarte zinak iruditzen zitzaizkiela, bueno, bi gizon, publikoko lehen lorro hartuta, musikari zer jo eta zer ez esateko eskumena zutelakoan, eta, bueno, barkamen askatuz, deseroso sentitu zirenei, eta egia esan, ez dut maitez, horrelako giroiek oraindik ere euskal eszenan ikustea, asteburuak askorako eman du, hausnartzeko, hor bueltaka ere, anerperitzek duela egun batzuk kantzelazioa zatoz mesedez, edo antzeko izenburuarekin publikatu zuen hori, eta badakite gizon musikari, edo, bueno, gizon, askori orokorrean, ez zaizkiela oso erosoak egin, nik neukeren ere barne hausnarketarako espazio bat topatu dute, anerren hitz horietan, musikari eta gizon naizen horretan, eta baina tira, asteburuak ere izan du bestelako gidoirik ez, nik bi kontzertu oso terapeutiko izan ditut, bata Postal Kolekzionistak taldearekin eta bestea esan ezinekin. Zorionez, bi kontzertu horietan gune seguruak bai bermatu dira, giroa bai izan da, ez dakit, energia goxoagokoa eta energia terapeutikoagokoa, eta kuriosoa egin zitzaidan bi kontzertuen artean gertatu zen lotura bat, ni holtzan nengoela Janire Arantzabe, sanezineko abeslaria publikoan zegoen, gero gurekin abestu zuen kafea zordidazu, eta aitortu nuen, azkeneko asteetan antsietatea kontrolatu ezin da hor borrokan ibili naizela, eta nola askotan Janirek abesten duen esan ezinen kanta batean dio antsietate utzi joaten, ez utzi joaten. Hori ipatu nuen, eta bueno, kanta batzu jo genituen, eta atzo larrabetzun jotzen ari ginela esan ezinekin, antsietate utzi joaten kantatu baino 2 segundu lehenago Janirek horrela buruarekin begiratu ninduen, eta espontaneoki atera zitzaidan, bueno, koro bat, bigarren ahots bat egitea antsietate utzi joaten horretan. Eta bapatan sentitu nuen asteburu guztia lotu egin zela, antsietate utzi joaten kantatzi improvisatu horretan nolabait antsietate puxka bat ere usatu nula nire gorputzetik, eta oso polita iruditu zitzaidan, begirada batean askotan zenbait gauza esaten diren, eta atzo hori gertatu zen, asteburu terapeutikoa izan da, Piraguan ibiltzeko aukera izan dut, musika egiteko, maite ditudanekin, esan ezin giroan, Postal Kolekzionista giroan, eta larun batean egoltza elkarbanatu genuen Aria taldearekin batera, nolabait, bueno, familia giroan edo bizi izan genituelako hainbat momentu, eta egia esan alde hortatik oso asteburu ederra izan da, beraz, nolabait maite dut sorta hau alde positiboagoan amaitzeko, eta usatu gabe aipatu dituzuen egoera guztiek ere kezkatzen autela eta mierda badela, tira, bintzat antsitate pixka bat usatzeko aukera eman dit asteburuak, eta hori nere maite duta. Del mare, proprio per amare un po' di più la vita. Goizeko 10:28 dira, eta Josune Belezen Mendizabalekin, uste baino beranduago, hemen luzatu garelako maite dut ez giroan, baina abiatu behar dugu txiribuelta, eta txiribuelta abiatzeko gainera uste dute, jazz giroa behar dugula, Josune? Bai, musika aipatu duzu Inigo, eta musikarekin gauzak hobeto edo sentimenduak ere, hortxe ez, edo kaleratzen dira, edo eragiten dizkigu, pixkat mugitzea hor barrena, eta nik jazza ekartzen dizuet gaurko,
eta pentsatuko duzu zergatik. Bueno, pues, hau da pixkat hausnarketa eta kritikatxo bat ere bai, ezta? Hemen Donostin duzuen moduan ere bai, ba, jaza daukagu, jaz ekitaldi edo bai, haundia, eta hori uztailan izaten da, eta jende asko dator, eta doa jaza ikustera, baina gero urtean zehar, beste leku batzutan, eta askotan ere doainik diren lekuietara, jende gutxiago joten da. Orduan badago, edo behintzat nire inguruan horrela egiten den hausnarketa bat esaten duena, jaza gustoko ez, baina itxura horiek egiten dituzten batzuk badirela, pixkat klasista ere delako edo estatus bat emate izulako, ez? Jazz musikak, ez? Bueno, eta orduan gaur natorre esatera, adibidez batzutan, arteetan, orokorrean, badira gauza batzuk ez ditugunak ulertzen eta arrazoia dagoenean hortartean, eta ez badugu ulertzen sentitzen gara pixkat edo gaizki edo pentsatzen dugu hau gertatzen zaigu gure antzerkian, guk absurdoa egiten dugu, publikoak batzutan esaten du, baina gutaz, ari zaite barre, ez noski, ez da hori, ez orduan batzutan arrazoiarekin hor ez badugu ulertzen, gaizki sentitzen gara. Eta honekin nola lotzen dut nik jaza? Bai, gauza batzuk jasotzen ditugu errezago, lenguaia errezagoa delako, baina jazaren kontuan, nik ere ez dakit neurtzen, askotan jotzen dugun horietara, gaizki dago, ondo dago, oso profesionala da, ez doain ondo egiten, ez, gustatzen zaigu asko ere kritikeoa, eta askotan ez dakagu ez da erramienta horiek guk neurtu alizateko. Orduan, ez dugu itxarongo uztailera arte, hemen Gasteizen jaza urte osoan zehar dago, batetik Vital Fundazioak antolatzen duen egitaragoa dago, hau egiten da, aipatu nizuen beste gunean, Dendaraba izeneko merkatalgunean, gure astapeneko merkatalgune hori barre egiten dut, ze Gasteizko erdigunean dago, eta dira, lau dendatxo, eta guretzat, hori merkatalgunea edo gaur egun dana, ez dakit gurean hemen da bulebar dela makro monstro bat eta bertan ez dakit zenbat mila den da, gure garaian duela 25 urte edo gehiago, hori izan zen lehena, Gasteizik izan zuen lehena. McDonald'sik eta olakorik ezen existitzen hemen, noski. Eta gaur egun hor dago areto bat, Vital Fundazioak kudeatzen duena, eta bertan batetik abiatu dute Daz tabernarekin batera, Daz taberna kutxin dago, abiatu dute, ja ez da lehenengo aldia hau, jazz programa bat. Orduan, urrian hasi ziren, eta hortxe, kontzertu pilo bat daude, ikusi nahi izan ez gero, aukera daukana jendea, sarrerak dira 15 eurotan, eta abonoak 80 eurotan. Orduan, oso ondo dago, ez nahi dut jendeak ikusteko, disfrutatzeko eta ikasteko ere bai, ez? Eta alde horretatik pedagogiari lotuta badago Gasteizen beste egitarau bat deitzen dana Ondas de Jazz edo jazz uinak hiri barrenean olako zerbait, eta hori ere orain abiatu da. Aurreko astean Inigo zuztutetzen dela, baina Goiurirekin bai tartea hartu nuela azaltzeko hemen gurean izan zala Anabelen. Justo ziklo horren barruan izan zen. Anabelen etorri zen... Egoetzegoen ez, baina gurekin gu izketan Anabelen eta Victor Manuel. Anabelen, Victor Manuel. Anabelen, Victor Manuelekin bikote artistikoa eta bestelakoa edo ez. Nik ez dakit, nio ja horretan nena sartan. Anabelen eta Victor Manuel senarren mazte ziren izan? Bai, izan ziren, ez? Bai, osea, Nikolan noren, baina ez dakit. Belaunaldi batekoak direla, ez? Bai. Saneretzako. Bai. Bai. Badira, baina, nik hor zalantzan ikusten dut, emakume hau ikusten dut nahiko... Uste dut, senarren mazte direla. Bai. La Puerta de Alcalá, eza. Bai. Eta gauza asko, bai. Izan dira nik uste pixkat, Madrilgo mobidatik abiatutako, ez dakit, artista horietako batzuk, niretzat ere pixkat urruti geratzen dira, baina... Urruti geratzen zaigu, baina, Googleek dio, duela hilabete batzuk, duela urte bete justu, Googleek zion 52 urte daramatzatela elkarrekin. Wow. Bai, esan dut holan, utzi dut pixkat ireketaz, ez dia tipiko, nik arandela ditzen diot eraztunari, holan eskontzen zaenean jartzen duzula, ematen du, txoritxoen moduran jartzen duzula hor, bakizu, eta jazta, punk etiketatuta, hauek bai, bikote izan direla bai, edo direla, baina beti iruditu zait oso rollo
sanoarekin, ez? Ez dakit, nire gizona, ez dakit, ez nasartuko gauza horietan, baina, holan, sin más, beste hausnarketa mota bat. Honekin esan nahi nuena, Anabelen izan zela aurreko astean, eta aste honetan ja abiatuko dela Ondas de Jazz honen zikloa, eta badoka kutsu pedagogiko bat ere, bai. Beti nahi izan du kontzertuen aurretik edo aurkezpena bera egiten dugun bitartean, pixkat azaltzea ere bai publikoari, ez? Jazaren mundua. Eta oso egitarau oparoa prestatu dute aurten, eta besteak beste emakume pilo bat etorriko dira, eta horrek poz handia ematen dit. Baina, hemen itzordua datorrela Fred Hersen, nik behintzan denuen ezagutzen, baina bada top pianoan, estatu batuarra da, eta Grammyetarako sarietan askotan izan da izendatua, eta etorriko da bere kontzertua ematera, baina horretaz aparte, kontzertua emango du ostegun honetan, asteazkenean eskainiko du olako hitzaldi bat irekia, Anabelenen ekitaldia ere irekia izan zen, sarrerarik etzen ordaindu behar izan, eta honek ere horrelako zerbait eskainiko du hemen Gasteizen dagoen Errenazimendu plazaren ondoko hotel batean. Orduan, hor ere, gonbitea luzatzen diet, piano, jole edo jaza gustoko duten guztiei, eta berak abiatuko du gero ostegunean, Ondas de Jazz ziklo hau. Besteak beste, programazio osoa aipatuko dut pixkat gainetik, baten bat seguro ezaguna egiten zaizuela beitu. Carmen Sousa egongo da, azaroan. Carmen Sousa jozuen Onjarribiko jazaldian duela urte bete edo 2 urte, bai? Eta, oso atsegina olako fusioa egiten du jaza bai, baina, bestelako Cabo Verdeko erritmoekin jolastuko du ere Carmen Sousak, Joy Food Gospel Choir, Choir esaten da? Korua, bai. Eta, hor ere, bestelako musika izango da, beraz, ikusten duzen bezala, jasak ere, olako paleta handie bat dauka, ez? Oso, kolorez berinetakoa, Estela Julia Sextet, eta neska hau da, Iruñakoa, gaizkez, bai, jatorriz Nafarrokoa da, eta, berak hor ere fusio pilo bat egiten du. Hip-hop, pop, flamenko, berak abesten du, eta biolontxelo jotzailea ere bat da. Hau izango da urtarrilean, baina horretarako ere hastia izango dugu, hitz egiteko bestelan luzatuko naiz, baina honekin esan nahi nuena zen, jazak baduela hemen ibilbide luzea, urte osoan zehar Gasteizen, eta nola ez naiz irratiko entzule guzti-guztioi gonbitea. Guk aitortzat egin behar du, nik gehiagotan esan dut, eta uste dut Euskal Herriko jazz musikari gehienak ados daudela honekin, Euskal Herriko jazz jaialdia Gasteizen gertatzen da, eta jazzaren hiriburua Gasteiz da, naiz eta gero, badauden bestelako jaialdi eta bestelakoak, baina uste dute hori, marketing eta mainstreametik aratago pentsatuta, Euskal Jazza Gasteizen gertatu dela historikoki, eta aitortzari egin barra, eta bideatez Fred Herse oso pianista top da, uste dute pianista pilo bat urbilduko dira, eta musikari pilo bat, ze badoka, puntu akademiko hori ere, nahiko erreferente zentzu guztietan, eta kolaborazio pilo bat egin ditu nik uste Stan Getzekin jotzen ibilizela hainbat urtetan, eta entxestatuzkit bestelako izenak, baina Fred Herse oso pianista topa da, eta entzuten ariaren Carmen Sousa bere gozatzeko moduko artista puxka, eta musikaritzarra. Baina tira, jazetik aratagoko proposamenak baditu, gorko txiri buelta honetan, Josune. Bai, behitu, gaurko honi buruz ere bereguna etzen genuen, baina, bakizu beti gerturatu ala eguna, komeni dela itzordua gogoraztea, eta hementxe daukagu arte eta politika Jimilazek bere urte hurrena ospatzeko prestatutako mailinguru ezberdinak. Eta gaur, iragarri genuen izango zala Fermin Muguruza,
Itziar Ituño, Katalin Barzena, Jon Celestino, bueno, Itziar Ituñok ezin izango du etorri, eta hori azken ordukoa izan da, horre Instagrametik kaleratu zuen Jimmy Jazz aretoak, nik uste dut ostiralean edo izango zen, eta, bueno, pena handiz hor agertzen da Itziar Ituño, pixkat, barkamena edo, bai, esan ezin izango dela gerturatu. Itzordu hori gaurko da, mantentzen da, hau da, Fermin Muguruza bertan izango da, bai, besteak beste, baina nor arituko da Itziar Ituñoren ordez? Belen Nevado, ez dakit zuk ezagutzen duzuen, hemen oso ezaguna dugu, Belen Nevado, antzerkian urteak eta urteak daramatza, monologoak egiten ditu, monologoak, ez dakit, itxura horiek, ze bera bakarrik agertzen da hor eskenatokian, baina dako oso kutsu punkia, eta da oso kaineroa, orduan, berak ordezkatuko du Itziar Ituño hitzaldi horretan, gaur 6:30, ez dago kerik zuri gabe, horrela du izena pixkat mailenguru egitarau honek, arte eta politika zarituko direnen artean bera izango da, Fermin Muguruzarekin batera, eta sarrera doakoa da. Gaur astelena, 6:30 Jimmy Jazz aretoan. Hori batetik, bai? Ez dago gaizki. Pentsatzen dut beteko dela ere bai. Eta gero ja biharko, eta beste rebindikazio mota bat dugu hau, bihar hemen Gasteizen izango da epaiketa bat, eta epaiketa horren berri ere izan genuen hemen, eta epaiketa izango den horretan, prentsaurrekoa ere egingo dute Mendiak Askeko plataformatik, ezta? Dakizuen bezala, 2021 batean, Mendiak Aske mugimenduko kide bat, horren arabera, bera juntzen mendi batzuetara, hemen inguruan dauden mendi batzuetara, pixkat ibilbide bat egin behar zutelako, eta martxa bat antolatu behar zutelako, eta antxe ari zela pixkat inspekzionatzen, ibilbidea eta izango zena, bi ertzaina agertu zitzaizkion, eta karneta askatu zioten. Eta hori leporatzen diote kide honi, esanez, ez zuela bere burua identifikatu, eta orduan Mozal lege aplikatu diote, eta horren ondorioz, hau 2021 batean gertatu zen, bihar egingo da epaiketa. Beraz, deialdia dago, berta Gasteizko epaiketegien aurrean, prentsaurreko hori egingo den bitartean, eta epaiketa gauzatzen den bitartean, deialdia dago, nahi duenak aukera dauka gerturatzeko, hori zalatzeko hain justu ere. Egin da deialdia, Josune? A ber, eskapatu gintzait, baina mekatxiz, lamar, 9:30 da Gasteizko epaitegietan prentsaurrekoa, bale, 9:30. Eta, hori da, 9:30. 9:30 epaitegi parean, nola baite defentsa edo, babes eskaintza konzentrazio horretarako deialdia ere. Egin da, Josune Belez de Mendizabal, Fernandez de Garaialde, agurtu egingo zaitugu, dagoeneko 11:00 minutu gutxi falta diren honetan, eta asteazkenean izango dugu berriz ere elkarren berri. Hori da, asteazkenera arte, ondo segi ekipo. Zaindu. Aspalditik gatoz, urrunera goaz. Aspalditik gatoz, baina egan egiteko. Laugarren edizioa beteko du Teatro Dix izeneko sormen ekimenak aurten, gizarte eta komunitateko arte eszenikoen jaialdi bat da hau, eta talde aulenen ahotsa kulturara eraman eta sarbidea erraztea du helburutako bat. Elkarrizketa eta topaketa albidetzen duten konfiantza eta laguntza sareak sortzen dituzte. Nafarroan sortua da, baina oraingo honetan haratago iritsi da Euroeskualdearen esker, Iruña, Hendaia, Bilbo, Irurtzun, Tudela eta Azkoienen 30 ekintza eskainiz. Edozein etxetan, zindan eguan, eguzkia. Laugarren honetan, urratxo bat gehiago eman du eta urteroko proiektu baten garapena plantatzen du, udaberriraino luzatuko dena, 2025ko udaberriraino, eta bertan, antzerki komunitarioko ikerketa eta sorkuntzarako 2 laborategi egingo dira. Gaurkoan, honta zitzeteko hemen dugu Mikel Artxanko, jaialdiaren zuzenaria. Egunon, Mikel? Barkatu, Mikel, mikrofono itxi. Mikro itxi dizugu, neronek, baina tira. Egunon, Mikel, ongitorri. Kaixo, egunon? Egunon, entzuten dituzu, ezta? Entzuten dut ongi. Zuek ere?
Bai, zoragarri, bai. Oso, Bueno, pixka bat gaian sartuta, zein izan zen jaialdi hau sortzeko arrazoi nagusia? Zein dira zuen helburuak? Pixkat, zuek hobeto azalduko duzu baino zerren teatroek eta... Bai, bueno, orain dela ja gutxi gora bera 5 urte, elkartu ginen, bai kultur kudeatzaile batzuk, gehien bat antzerki eta musikaren inguruan kultur kudeatzaileak, eta elkartu ginen ere Iruñako gizarte elkarte batzuekin, adibidez Paris 365, Lantxotegi, edo sei, gehien bat etorkinekin lan egiten duten elkarteak. Eta, bueno, pixkat beraien eskaera zen arte eskenikoen bidez lantzea, integrazioa, gizarte transformazioa, eta gehien bat hori pertsona hauen integrazioa hobetzea. Eta gehien bat nahi genuena zen laborategi batzuk edo sorkuntza prozesu batzuk martxan jarri, gehien bat antzerki arloan, pertsona hauek aukera hori izateko pixkat artearen bidez, artea eta artea orokorrean eta gehien bat antzerkia zenolako baliabideak dituen integratzeko pertsonak ere pixkat aukera gehiago izateko gizarte berri batean, eta gero gainera ere ez ditugu sortzen bakarrik etorkinekin, baizik eta gero irekitzen dugu Iruñeko edo Nafarroko, edo, tokiko edozein pertsona talde hauetan sartzeko. Eta, aipatu bezala, orain dela 5 urte elkartu zineten, zen izan da jaialderen bilakaera lehenengo ediziotik? 4 urte hauetan zein bilakaera izan du proiektu honek? Bai, joan da handitzen, geroz eta gehiago, lehenengo urtean izan zen nahiko txikia, obra 3-4 obra izan genituen, 2 tailer, eta urte oro joan da handitzen, eta gehien bat, alde batetik antzeslanak geroz eta publiko gehiago izaten dituzte, antzeslanak egiten ditugunak dira, bai gizarte gaiak lantzen dituzten antzeslanak, edo eta komunitario prozesu batean sortzen diren antzeslanak. Hasieran egiten genituen gehien bat Nafarroako antzeslanak, baino orain ja, estatu maila osoko antzeslanak dira, Nafarroakoak ere, eta Euskal Herrikoak. Eta horretaz aparte ere, tailer batzuk antolatzen ditugu, tailer metodologikoak, eta gizarte eta komunitario antzerkiaren munduan teknika eta metodologia desberdinak gaude, adibidez Teatro lo Oprimido, Foro Teatro, Work in Progress, orokorrean teatro komunitarioa da, antzerki komunitarioa da, baino teknika desberdinekin. Eta lehen aipatu dudan bezala, laborategiak dira, segurazki guretzako, pizkat ekitaldi garrantzitsuena, edo pertsonalitate handiena ematen diona proiektu honi. Eta, geroz eta urtero, geroz eta jende gehiago apuntatzen da, orduan, handitzen goaz. Pixkat hortikan jarraituta, proiektua mugaz gaindi eraman dizute, zergatik da horren garrantzitsua aurrera pauso hori eta edapen hau? Bai, begira, lehen esan dudan bezala, lehenengo urtean bakarrik Iruñan egin genuen, 2. eta 3. urteetan, ja handitu genuen pixka bat, handitu ginen geografikoki, herri desberdinetan egiten, Nafarrokoak, adibidez Agoitz, Irurtzun, Tutera, eta aurten, zuk esan duzun bezala, ja handitu dugu pixka bat lekuak, eta Euroeskualdeko laguntza baten bidez, kolaborazio bat lortu dugu bai Bilboko bizitegi elkartearekin, eta bai Ziburreko Kompainia de Sirtes. Kompainia de Sirtes da dantzan eta antzerkian lantzen duten konpainia bat, arrakasta handia dauka gehien bat gizarte
gaiak lantzen dituelako beti, eta bizitegirekin Bilboko elkartea berdin gertatzen da. Bizitegi gizarte arloan lan egiten duen elkarte bat da, eta gainera orain dela 10 urte baino gehiago antzerkiaren bidez ere lan egiten duena. Orduan, hau aprobetxatuz, egin dugu sare geroz eta handiago bat, eta, adibidez, asteburu honetan, Hendaian egon ginen, Borderline aretoan, eta hor, Konpainia de Sirteseko dantza antzeslan bat ikusteko aukera izan genuen, eta azaroan, 13an, Bilbora joango gara, eta hor Bilbon ere, ekitaldi desberdinak izango ditugu. Osondo. Ekitaldi horietan pixkat gehiago sakonduta, baduela 2 bloketan banautako proiektu ezberdinak, batzuk diala, urriak 27-27 ekintza burutu dituzuela, Iruña, Hendaia, Bilbo, Irurtzontutera eta Azkoienen. Zein dira ekintza eta zer lantzen duzue zuek mintegi hauetan? Zuk esan duzula, zun bezala, lehenengo fasea izan da gehien bat urrian, asteburu honetan bukatu dugu, eta lehenengo fase honetan gehien bat Nafarroan, eta asteburuan ere esan dudan bezala, Hendaian egin genuen, eta 3 ekitaldi mota daude, antzeslanak, tailer metodologikoak eta laborategiak. Eta gero ja azaroan, 13an, mendik egun gutxi barru, izango dugu aukera Bilboko Homeless Film Festivalean parte hartzeko, naiz eta izen hori izan ere antzerki obrak egiten dira, eta hor aukera izango dugu 3 obrak egiteko. Bai alde batetik, erderaz izango da, El Paraíso de los Rotos, Parena antzerki taldekoa, hauek Iruñekoak dira, gero ikusiko dugu bizitegi taldeko Debajo del Puente, eta hirugarren obra bat izango dela, orain ahaztu dut, esa música que nos acompaña. Eta kasu honetan ere Iruñeko taldea. Eta gero berriz otsailan Hendaiara joango gara, eta kasu honetan izango dugu ere aukera 3 obra egiteko, bai Ziburreko berriz Konpainia de Sirtes egiten duen beste obra bat. Konpainia de Sirtes egingo dituen 2 obrak, bai atzokoa eta gero otsailean egingo duena, 2 kasuetan etorkinei buruz egiten dituzte obra hauek, etorkinei, eta gehien bat arazo transfronterizo horiek guretzako gainera oso garrantzitsua da, ez da oso interesgarria da Hendaian egitea. Denok dakigu hor Hendaian Bidasoa ibaian dagoen arazo da, tragedia hori, ez da. Urte oro etorkinak badakigu hor zubia edo ibaia patsatzen saiatzen, badaude ja asko hil egin direnak, urte oro gainera, eta horregatik guretzako ere oso garrantzitsua da Hendaian egitea, ez? Justo muga puntu horretan. Mikel Artxankorekin ari gara Teatro Dix jaialdiaren inguruan eta segituan jarraituko dugu zurekin, Mikel, baina bagoaz estudio zentraletara azken ordukoaren bila, bertan Oñatz Aizpuru lankideare zaidugu. Oñatz, egunon? Egunon bai, laburrean badere kontu batzuk aipatzeko, batetik Josune Arriaga Martinez preso iruindarra baldintzapeko askatasunean geratu dela 14 urteko espetxealdia beteta, pasaden abuztutik 3. graduan zegoen Iruñeko espetxean, eta esan bezala lortu du baldintzapeko askatasuna 14 urteko errepresioaren ondotik. 2007an atxilotu zuten Bidarrain, lanera zijoala, 3 aste beranduago kontrol judizialpean utzi zuten aske,
handik 3 urtera, frantses agintariak estraditatu egin zuten, Espainiako Entzutegi Nazionalaren eskaera onartuta, etari laguntza emateran akusaziopean epaitu eta zigortu zuten. 14 urte hauetan, sakabanak eta politikaren krudelkeria jasan du Josune Arriagak, beste ehunka preso bezala, Salamankako Topaseko espetxean zegoela bere amaren osasun egoera kaskarra medio Iruñeko espetxera leku aldatu zuten. 10 urte ziren ama ikusten ez zuela eta baimen berezia eman zioten 2013an Iruñetik ez aldentzeko eskaerak eta protestak egin ziren aurrena Zaballara eta handik Valladolidera eraman zuten, urrundu zuten eta gero Topasera Salamankara itzuli. Arriagari ez zioten, bere ama bizirik egoten zegoen bitartean agurtzen utzi, naiz eta eskaera garaiz egin hileta elizkizunerako ere eraman zuten Iruñera, baina errausketan egoten ere ez zioten utzi eta atzera Topaseko espetxera eraman zuten, senidekin baimenduan zuen bisa-bisa izan baino lehen. Esan bezala, 14 urteren ondoren, baldintzapeko askatasuna lortu duela Josune Arriaga iruindarrak. Aldatuz erabat gaiz, kostaldean ez, baina barnekaldean laino itxia dezentezkoa eta hala Loiun, aireportuan, 7 hegaldi desbideratu behar izan dituzte Euskal Herriko txoko askotan dagoen belaino hori dela eta goizeko 7 aurrera ezin izan da hegazkinik sartu ez atera Bilbon eta esan bezala Madrildik zatozen 2 hegaldiak Santanderera eraman dituzte edota Madrilera bueltan eraman edota Liondik zetorrena berriz Zaragozara eraman dute, Bartzelonakoa Santanderrera eta Palmakoak, Hamburgokoak Gasteizera eraman dituzte. Azken aipamena kasu honetan ari direlako egiten, autobus gidarien greba, Bilbobus, Bizkaibus eta Debus zerbitzuetan. Komisiones Obras eta UGT sindikatuek deitu dituzte 130ko gutxieneko zerbitzuak ezarri ditu Jaurlaritzak eta Komisiones Obras eta UGT sindikatuek adierazi dute eragin handi izaten ari dela bestelakoa diote hola ordea enpresa buruek ELA eta Labek esan grebarekin batez egiteko eskatu dietela sektore horretako langilei uste dutelako Komisiones Obrasen eta UGTren greba dialdiak arrazoiak sindikal arrazoia gehiago direla egiazki enpresaren eta behar ginen beharrei erantzutea baino. Hauxe beraz laguno kontatzeko genuena. Eskerrik asko Oñatze Aizpuru, eguerdiko 12etan informazio gehiago eskainiko dizuegu hementxe naiz irratian, baina aurrera egingo dugu, ari gara, poliki ezagutzen Eire Maiaren eskutik eta Mikel Artxankoren eskutik Teatro Dixe jaialdia, sakonago edo ire. Hori da, eta, pixka bat eginan komentatzen laborategi horiek, Teatro Dixek burutako laborategi horietaz. Pixka bat, neko nitzuk galdetu, Mikel, bi laborategi nagusi daude, ezta? Bai, eta hor, bat izango zen Maialen Diazek zuzendutako Esas canciones que viajan conmigo, nirekin bideatzen duten abeste horiek, eta bestalde, Marco Canalek, argentinarrak, zuzendutako La velocidad de la luz, Arriaren abiadura laborategiak, sakondu pixka bat, zer izango lezateke bakoitza, badakit gai sozial ezberdinak ikutzen dituztela bi laborategi hauek, eta udaberriraino luzatuko direla, ez dakit, zer topatu ezakegu laborategi hauetan? Bai, nirekin bideatzen duten abesti hauek, da lehenengo laborategia, zuk esan duzun bezala, Maialen Diaz zuzenduta, eta laborategi honetan gehien bat parte hartzen duten pertsonak dira gazteak, ez dugu horrela zehazten adin finko bat, baino orokorrean gazteak dira, eta lehenengo pixka bat egiten duguna da, lehen komentatu dudan bezala, kontaktuan jarri gizarte elkarte batzuekin, Paris Urusei Bost, Lantxotegi, Sei eta beste batzuk, eta elkarte hauetan aritzen diren gazteak, gehien bat etorkinak dira, beraiekin kontaktuan jarri eta proposatu laborategi honetan parte hartzea, eta gero taldea handitzen da beste edozein Iruñeko edo Nafarroko gazteekin. Orokorrean talde honetan guztira 22 pertsona daude, momentu honetan 22 gazte, eta badaramate ja gutxi gorabehera 10 sesio, eta beraiek egiten ari direna da antzerkiaren bidez, antzeslan bat sortu, baino lehenengo puntutik. Hau da, antzerki komunitarioa, ezta? Osea, denon artean sortzen dute antzeslan bat. Gu jartzen dugun bakarra da hildo bat dela, kasu honetan, urte honetan, pentsatu duguna dela musika.
Eta zergatik musika, uste dugulako edozein pertsona, munduko edozein pertsona, denok, musika bat daukagula, musika propio bat daukagula, bai edo gure etxean, edo gure familian, edo gero gure lagunekin, bizi izan dugun musika berezi bat, ez beti entzuten dugu musika, baizita, denok daukagu abesti batzuk guretzako oso garrantzitsuak direnak gure bizitzan, eta abesti horiek, denon artean entzuten dute, komentatzen dute, eta gero sortzen dute talde osoko musika bat. Eta musika horrekin antzeslan bat egiten dute, ez bakarrik abesti horiekin, baizik eta bakoitzaren abesti horiek noiz entzun duten, noiz izan dira garrantzitsuak bere bizitzan. Hori da lehenengo laborategia. Eta bigarren laborategia, esan duzun bezala, Marko kanale zuzenduta, kasu honetan lantzen dugu pertsona helduekin, gutxi gora bera 75 urte baino gehiago duten pertsona helduekin, kasu honetan izena titulua da Argiaren abiadura, la velocidad de la luz. Eta Marko kanale pixka bat bera, oraindik ez dute hasi, hemendik gutxira hasiko dira abenduan, eta segurazki maiatza arte izango da. Eta Marko kanale bilatzen duena da, Iruñeko edo Nafarroako pertsona desberdinak elkartzea, baina ere pixka bat leku desberdinekoak edo historia desberdinekoak, kultur desberdinekoak, bai etorkinak, bai herriko pertsonak, bai hiriko pertsonak, bai adibidez Nafarroko iparraldeko herrikoak, bai egokoak. Azken finean da pixka bat elkartzea, kultura desberdinak eta geroz eta pertsona desberdinagoak baldin badira, geroz eta beratsagoa da. Eta kasu honetan ere, hildoa da musika. Eta pertsona hauekin ere, Marko kanale landuko duena da, bakoitza jartzea hor denon artean, mailan edo denon artean, bakoitzarentzako zenolako abestiak izan dire oso garrantzitsuak, ez? Eta gauz berdina, horrekin sortzen da antzeslan bat. Baino oso interesgarria aurkitzen dugu alde batetik parte hartzaileen perfila oso desberdina delako, gero gainera bi zuzendari desberdinak dira, bai Marko kanale eta bai Maialen Diaz, bakoitza metodologia eta teknika desberdinak dituzte, eta horregatik guretzako proiektuan uste dugu oso aberatsa izango dela, gero ja adibidez Marko kanalenen kasuan maiatzan antzeslan izango da, eta Maialen Diazen kasuan, lehen esan dudan bezala, lehenengo Bilbon eta gero Otsailan Hendaian izango da antzeslana. Orduan, espero dugu jende asko etortzea eta animatzen dugu publikoari etortzeko. Hori da. Pixka bat amaitzen joateko, etorkizunari begira jarriko gara, eta zein dira teatrodik aurrerago dituen erronkak? Helen komentatu dugun bezala, geroz eta arrakasta handiagoa izaten ari du, eta guretzako, uste dugu oraindikan leku gehiago, hurrengo urterako leku gehiagora joatea helburu bat izan daiteke, herri gehiagoetan egitea, jaialdia eta proiektua. Aurten, esan duzun bezala, pausa handia eman dugu, baino oraindikan uste dugu sare hau handitu daitekela gehiago, azken finean emaitzak oso onak izaten ari dira, eta gainera zenolako putzu uzten duen gehien bat parte hartzen duten pertsonekin. Orduan, gure asmoa hori izango da, joaten pixkat hobetzen eta handitzen. Mikel Artxanko, eskertzen dizugu guretzat hartutako tarte hau, luze joango da eta luze egingo du bere bidea Teatrodik jaialdi honek, espero dugu bidea, aurtengo edizionetan luze egitea eta urteetan ere aipatu bezala erronka horiek guztiak betetzeko aukera izan dezazuela. Esandakoa, besarkada bat ara, mil esker eta eutxi tinko Teatrodik zen bide horri. Mil esker zuei
aukera hau izateagatik azaltzeko, bai, mila esker. Zaindu asko. Non lago do tempo. Não estou faculdade de sentir despacho. Eta hemen egin ditugu azken minutuak Nao ez du kantuarekin, Facultad de Sentir, Garbini Insausti, Iñaki Salvador, eta Maider Zapirainek osatutako lan eder honetan, egoak proiektua. Uste dut hemen bigarren kafean laizter ezagutzeko aukerari izango dugula, eta bai, gure off-ber rafinatu berri dagoen honetan, ea baliatzen dugun, hori izan dakoa, Iñaki, Maider eta Garbine gurera ekartzeko, baina benetan entzun egoak, disko eta eraberean proiektu ederrau, izango du ura ondo aurkezteko eta ura ondo ezagutzeko aukera etorkizunean, baina bagoaz, gai berrien bila, hementxe bigarren kafean, naiz irratian, zuekin izango gara, guerdiko 12 bitartean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bada garaia kalabazak usten hasteko, argizariarekin kandelak egiteko, eta zakuak armairuetatik ateratzen hasteko. Egunerokoarekin hautsi eta bestelako bizipenak izateko gaua badator. Iluntasunean kandelak piztu eta arimei jarraitu beharreko bidea prestatzeko unea da. Urriaren 31ko arratsean Euskal Herriko hainbat herritan gau beltza ospatuko dute. Pixkanaka, herriz herri berriro zabaltzen hasi den ohitura. Euskal kulturan ezkutatuta zegoen gaua azken urteetan berriro indarra hartzen ari da, eta honen inguruan gehiago jakiteko gurekin da Euskaltzaleen topaguneko Andoni Urtzelai eraina. Egunon, Andoni? Bai, egunon. Bueno, aipatu dut ez, gau beltzak geroz eta gehiago entzuten ari garela, baina noiztik ospatzen da Euskal Herrian gau beltza? Berez, nik data, gau beltza hor Josu Ozaitak eta Josu Ozaita antropologoa da Euskal Herriko Unibertsitatean, eta Jaime Altunakin batera lan bat inzaudien itzalitako kalabazen berpistea. Eta lan horretan, aztertu zaudien apur bat, Halloween dain sartuta zauden geurien, kontuatu ziren hainbat herritan, gau beltza izeneko ospakizun bat egiten zela egun hortan. Azterketa lan bat inzaudien, eta ohartu ziren gau beltza aspalditi datorren jai bat dala. Eta noiztik itzen zen, aspalditi, niko ez dakita azterketa horrek zein data jartzen dauen, baina bai, oso aspaldiko ospakizuna da gurien, egixe da, baserri munduen da ematen zan ospakizun bazala, baina bai, ez da gauza barri bat. Gukin duena da, ospakizuna nolabait be, osaiatu garena da, ospakizuna berrasmatzen da gaurkotzen. Gaurko egunera ekartzen, baina Euskalduna da, Euskal Herrian aspalditik itzen den ospakizun bada, eta ez dago ikusi berrik Halloween da, olako, ikusi berra bai, oinarri zen, jatorri zen, baina, bai. Hori galdetu nahi nizun, Andoni, oinarrian zer dago Euskal Herrian, aipatu duzu ez, baserri munduan ospatzen zen, jaia zen, zertan zetzen? Bai, garai baten kontuan hartu behar duzue oso mundu ruraleko kontu ezala da. Zaukon gehiago urtaruekin da ikusi biharra. Orduan, udazkenan sarreran, baitzen zen,
ospakizunak itzen ziren. Baita, basokon lotura eriotzakin da bai, baina zan gehiago zan naturakin lotutako orduen. Ez dakit, errepidetan, baserri bidetan, kalabaza jartzen zituzten argixekin. Erdibiurrikeria baduz baita teoria batzuk esaten zebenak, pentsatzen zan baita garai hortan arima erratuak edo esan daigun etxerako itzulbidea hartzen zebela, orduen argiztatzeko baita bidia. Kontua da itzen ziela alako gauzak erdi pagano da erdi eriotzakin lotutakoak. Eta jatorri berez ordoko, Halloweenek dauko moduan zeltiar aspaldiko iturekin. Gutxirra bera, baita diela zeltiarrak hartzainak eta zienien da garai hartakoak, badau udazkenerako lehen oso lotute zauen urtaro aldaketakin. Negurako pasabide horrekin oso lotuta zauden. Gero Halloween bihurtu da, erabat ospakizun merkantilista, baina bere jatorri zen Halloween epe dauko, zeugarri antropologikoa dauzko, eta gau beltzak beste horren beste. Gau beltzape, bere jatorri zen zeukon, urtaro aldaketarekin ikusi behar hori, ez da? Euskal Herrian, beti esan ohi da, ez? Gure kultura eta erritualak babesteaz aritzen gara askotan, baina urte askotan gau beltza izan dugu isilpean edo izan dira herri batzuetan bakarrik ospatu den zerbait eta hain ezaguna ez den zerbait. Zer pasa da hor, aztertu zue zer pasa den gau beltzarekin? Gizartea bera aldatu da. Lehen aipatzen dago moduen gau beltza oso lotuta zauen baserri giruakin, da gizartea azken 200 urtetan, azken 100 urtetan izugarri aldatu da. Orduan, beste modu batera bizi gare, leku urbanotan bizi gare, orduan, hainbat ohitura garai bateko galdu zien, gu nola segitzen gau beltzen inguruko berrasmatze prozesu hau. Azkenin konturatu gitzelako, Halloween jaixek, kanpotik jasotakoak, batetik, sustatzen zitsun baloriak, erabat aipatzen dago moduan, erabat merkantilistak, eta erabat gaur egunguak behintzat, erabat kapitalismoa lotutakoa, konsumismoa, tal. Eta orduan hartu gitzen, demontre, gu baduko, gau beltza moduko ospakizun bat, zatik ez duz sustatzen hau, eta egixe da, azken urtiotan, auki dagoela arrakasta itzela. Gaur egun herri pila baten ospatzen da, gainea bere balore propioekin oso gure ospakizuna da, euskalduna da, eta orduan zentzu horretan, harrigarria da ikusten da hor jendia badaukola interes bat, gau beltzakiko, gau beltzan inguruan dauen simbologia, dauen horren guztian inguruko, eta horren adibide da, edapen hori, ez da? Baina ipatzen zauen ohitura galtze hori nik uste dela gizartean aldaketan ondorio bat. Osea, azken nien gizartea denbora nien evoluzionatzen doia da. Orduan, hainbat ohitura galtzen dira ez daukilako zentzuik, gaur egungo gizartien, eta beste hainbat, galbidien egon leizkienak, gu saiatu gare, kasu eta moduan berreskuratzen, da beste resignifikatzen baita, nola etxezatearen gaurkotu. Gaurkotze horretan, berreskuratze horretan, baserritik irira jeiste hori edo herrietara jeiste horretan, zein izan da beharrezkoak izan diren mugimenduak edo zertan oinarritzen da gaur egungo gau beltza lehenakoarekin alderatuta? Nik uste dut, lenguakin alderatuta ezaugarri batzu badauzko, eta da esaterako kalabazan erabilera, garaian garaiko adibidez beste aipatu behar da gau beltza munduko hainbat lekutan itzen dela. Baten hartuko dau Dia de los Muertos izena, beste baten Halloween, baten izango da erligioi lotutako haua, beste baten paganu haua, baina, hainbat lekutan itzen da. Gure kasu konkretuen, gaztaini lotuta dau, urtaruei lotuta dau, komunitateei lotuta dau, euskeraz da ospakizun bada, kalabazak, orduan, lehengo ezaugarri horrik zer mantentzen da, ez dako kalabaza, gaztainak eta mozorruen erabilera hori. Lehenbe, guzaiatu gare gau beltzei, lehen zauzkon baloriak emun,
batzu barrixek sartu, baina balor horrik mantentzen eta mozorruena da, horrexeati da, gau beltzan gu sustatzen duen ospakizuna behintzat da trapusarrekin jantzi, mamu itxura hartu, hau da, ez mozorro bat erosi, da horrekin urten, orduan, bueno, eraberien naturakin da mantendu, gaztaina, intxaurra, jaki horrein erabilera oso urtaroa hilotutakoa, eta natura hilotutakoak, eta mozorruena horrek izango ziren lehen diatozen ezaugarri batzuk esaterako. Herrietan esan duzu ez, geroz eta gehiago zabaltzen ari da, nik esan beharra daukat behintzat nire inguruan oi hartzun handia lortu duen jaia dela, eta baditut inguruan umeak beti, urria bukaera izten ari den momentuan, haien etxeetan behintzat perritxe eta porrotxen gau beltza besterik entzuten ez den etxeak dira. Nola jasotzen duzu herrietatik erantzun hau, eskaera moduan iristen zaizue laguntza behar dutela, badago laguntza kutxa bat herrietan antolatzen hasi nahi dutenentzat? Bai, guk zentzu hortan, gure lana horri izan da batez belenek aipatzen hauen berrasmatze da gaurkotze prozesu hortan, guk eduten dugu, guk berez ekintzarik ez dugu itxen gau beltzia. Baina bai itxen dugu gau beltzan sustapen lan bat. Sustapen hori zertan konkretatzen da guk urtero formazio saio bat itxen dugu, nun gau beltzan jatorri xan inguruan da edukizei buruz hitz egiten dan, eta baita eduten dugu, jada 3-4 urtetatik gau beltza ospakizuna antolatzen dabitzen, auzo elkarte, herri, euskara elkarte, horrein testigantzak, gau beltza antolatzia gure dago esenei, klabiak emuteko. Aurten behin dugu, irailean ingauen, 25an, formazio saio hori, 30 persona egon ziren, urtero itxen dugu hori, eta gero guk itxen duguena da, gu biltzen dugun baliabide guzti horrik webgunien jarri guztixen eskura. Gaubeltza.eu zen, eta hor bai, tailerrak, euskarri grafikoak, aurtenerako sortu dugu 8 aletako bideo sorta bat, bideo motzak, gaubeltzan sustapena itxeko, baina baloriak azpimarratuz, bideotako bakoitzak balore bat azpimarratzen dago, gau beltzan da, esaterako. Eta orduan guk itxen duguna da sustapen lan hori. Sustapen lan hori sortzen dugu material dana esaterako webgunien zentralizatzen dugu, eta gero antolatzea gure dagoena auzo elkartea aipatzen da moduen. Gau beltza leku bakoitzea modu diferentian antolatzen da. Hori dauko komunitateak antolatzen dago. Batzutan izango dira auzo elkarteak, elkarrekin elkarlanian, beste batzuk euskara elkartiek, herritarrak eurak antolatzen dago, eta nahi dagoen kutsua muten ze. Guk hor baliabide batzuk izteitzugu, euran erabilpenerako, baina herri bakoitzian, gau beltza batzutan, herri batzutan baliatuko daue, ospakizunaz gain, eriotzan inguruko, patolugan inguruko hausnarketak itxeko, beste batzuk zentrauko die erabat gau beltzan esparru ludikoan, hor, herri eta auzo elkarte edo elkarte bakoitzak, nahi dauen ikutua mungotzo ez da. Hori komentatuko nizun, suposatzen dut zuek, sustapen lan hau eginda, jasoko dituzuela ere irudiak eta herri bakoitzetik, nola joan den ikusiko duzuela, asko aldatzen da herritik herrira, bada, agian, herri bakoitzan zerbait berezia egiten dutena, edo atentzioa deitzen duten, ekintzak. Bai, nik esango nauke, bai errepetitzen die, suertez, ezaugarri aman komun horreik, azkenien eske kantua, herri batzutan eske kantua izango da bat, beste baten beste bat, guk hor webgunien be baduzko unia didaktikoa badau, eske kantuen, herri diferentetan mitzen dien eske kantuen bilketa badau. Gurotesan, herri edo auzo elkarte bakoitza batzuk ingo da ikusgarri xau, antzerkixa sartuaz, eta, bestelako ikuskizun badakita hainbat herritan, oso ikuskizun Oreretan bertan, Durangon, Bergaran, oso ikuskizun erraldoiak dien, esan daigun. Beste batzutan modu xumiagoan ingo daue, aurrak eta antolatu da eskien ibili, da herri bakoitzean, aipatzen da moduan,
hor ja gu ez gara esartzen, nola esatearren. Herri bakoitzak importantea da, antolatzen dagoenak zer dan jakitea, eta hortik aurrea habilidad libre esaten da moduan, ez da, hoixe. Beldurrak badauka gaubeltzarekin, lotura, ez? Beti belztasun horretatik tiraka, baina, zuen webgunean aurrera eginda, ez? Eta egin daiteken ekintzak irakurri dezakegu beldurrezko ibilbidea egin daitekela, baina beldurrak erretzea ere egin daitekela. Baita, horretik esaten hauen, gaubeltza baliatu leike hainbat dudaizpibarik eriotzak enbea dauko lotura. Udazkenien sartu hori lehen didatorren joandakoak oroitu, dolua nola tratatu, guzti horre gaubeltza horren barrenien sartu leike orduan. Batetik bada beldurra, biurrikeria jolasten ibiltze hori, ez? Beldurra jaso da emun. Baina badau baita nik uste muinen eriotzai desafio itxeko legin bat bai. Trufa itxeko ez da trufa eriotzai, baina gero baita baliatu legeke gaubeltza joandakoen oroimena norbea da enkartzeko. Astuin aldera zein zan, parkatu. Bai, ez... Hasi nahaz da. Beldurrarekiko lotura eta beldurrak ere egin daitezkela. Hori da. Esaterako, hainbat Gasteizen badakit, Zabalganan, da beste... Itxen dago oso ariketa politxe, eta da, aurrek aukera dauke, beldurrak edo euren desinegonak edo anadalakoak papel baten edo idatzi, eta hori erretzen daude, esaterako. Ze, da oso, nik uste dut, ospakizuna guztixentzako da, dudaizpioarik. Baina garrantzitsua da aurrentzat bai. Aurrei, zenbait baloretan, esteko aukera emuten daudelako. Bada hori, norberen, sozializatzeko, komunidadien estia, orduan, gaubeltzan garrantzitsua da nik sarri esaten dut. Ospakizuna bezain garrantzitsua da, herritan sortzen da dinamika ospakizun horretara heldu baino lehen. Eta da, mugimendu guztietan gertatzen da moduan. Hortazen bilerak, hortazen elkartrukiek, hortazen hori komunitatea eratzia da. Gero euskeratik eratzia, berdintasuna da, hori da gaurkotua. Hau da, hor berdintasuna sustatu behar da, hor sustatu behar naturarekin harremana, sustatu behar da konsumismoan, ez du esango kontrako, baina, behintzat arduratsu baten aldeko aldarrixa. Orduan, aipatzen zauna, beldurrak erre, baita da, egun egoki bada esateako, aurrekin da tratatzeko, eta euskien ezin egona, euskien hori azaleratu, hori nolabait kanporatu, izua beldurra, gaubeltza da egune aproposa, beldurra sortarazteko, baina baita norberen beldurrak kanpora ataratzeko, daguna proposalen aipatzen da moduan eriotzei buruz hausnarketa bat itxeko, berdinja personala dan kolektibo dan, en fin, oso egun, oso gu euskalduna gara Euskal Herrikoak, eta gaubeltza oso gurie da. Orduan, zentzu horretan da aparteko ospakizun bat, lehen aipatzen da, arrakasta da horren erakusgarri, osea, eriotzak iluntasuna beldurrak emutea gau horrek sortzen dau irrika bat, herritarrengan, aurretatik nagusitara, eta hori ikusten gabiz, dabilen edapen izugarri edukitzen jaixe bera. Andoni, mila esker guztia honak hartzeagatik, jendeari esango diogu, 3 egun falta dira, baina zuen herritan antolatu nahi izan ez gero oraindik badaukazuela tartetxo motz bat, naiz ta txikian izan eta hurrengo urtean handira joan. Hori parkatu idune, nahikue da, ez dago antolatu biherrik, hauzuen izaleike guraso batzuk elkartu eta aurrekin batera kantu eske bat sortu da etxezetzi ibiltzea, nahiko izaleike horrekin da, urtez urte, bere dinamika hartuko dago, osea. Eta bestela, zuen herrietan ezingo bazenute gaubeltza ospatua, inguruko herrietan ziurrenik izango duzue jai giroan, badakit herrian bertan horretan izango duela gaubeltz polita
disfrutatzeko, beraz, Andoni eskerrik asko egiten ari zareten lanagatik. Zuei, mila esker. Bidean doinua daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondoan. Lara, lara. Andoni Uzela jagurtu berri dugu eta bagoaz aurrera azken 25 minutuetan oraindik bigarren kafean badugulako zer kontatua, Aire Maia bueltan izango dugu segituan, bueltan dugu dagoeneko hemendik ez da urrunera joan, eta guk segituan gure hainbat proposamen bota bar dizkizuegu, baina tira, Neomaken ilargi berriak hau ere gozatzen utziko zaituzte gurrengo 2 minutu hauetan. Aurreko plazan renkoprak dauzkagu ahoan, bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondoan, bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondoan. Lara, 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 Amaikak eta 35 izango dira segituan bigarren kafean zuzenean, Naiz Irratian. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian bigarren kafea. I'm not getting over it. Darling, is it cool? From starving when it comes to this. I guess we're in time. If you're getting yourself well for me, I guess you're all mine. Tira, gaur ez dugu Imanol González Gurrutxaga gurekin, ez dakigu bihar itzulikote den oporretatik, edo noiz datorren egia esan, jendea joan egiten da baino, ez dakigu noiz bueltatzen den, gauza ona izango dela pentsatzen dut, ez? Ez jakitea. Askatasuna eta holako gauzak, ez? Eta gure lasei bizi garela Imanol gabe. Eta pentsatzen dugula opariren batek harriko duela bueltan. Pasta pixka bat, horrelakoren bat, ez? Espero. Limontxelo pixka bat. Limontxeloa zego joa. Pastare... Ziko amaikak eta erdi. Ez que nire dauket ordu aldaketa aitortu izutu. Goizeko 6 ja oso aktibo negon. Orduan daukat gozea. Bai, niko Baita zera nik ere. daukat. Kirola ingetu netorre baino. Bale, orduan esango nuke gero badakigula zer egingo dugun. Kroketa eta nik badakit Eta limontxelo, ez? Ez, limontxelo ez. Limontxelo egi. Baina, tira, Imanol gabe ere bagara gai zinema zitze egiteko, Bai, dudari gabe. Ados. Eta proposamen sorta ekarri du, nik nire proposena aldatu dut, zegar goizango jurek esan dit. Orain dela urte batzutako pelikula bat nekarren, kriston pelikula, baina tira beste baterako utziko dut, eta pixkate berriagoa zen zerbait. Bueno, listo. Iruditu zait gure sekzio honek bere nortasuna galdu duela. Noski. Nerekin hasieratik. Horregatik pentsatu dut, hori esan diot, zerbait berrixeagoa ekartzen balin baduzu, agian, hobeto, hemen kontua da guk, gomendioak egitea gure entzulei puri-purian dauden telesail edo pelikulen gomendioak egitea. Barkaidazu. Hori ez da egia. Horregatik izena du puri-purian sekzioa. Aurten denboraldi hasieran puri-purian berreskuratu genuenean, esan genuen izen aldatu berginiola bat, eta bi, estrenatu berri zeuden edukitatik aratago, jendeak inork ez du gaitasunik ekoizten den 5% ere konsumitzeko. Eta beraz, berreskuratuko genituela hainbat gauza. Beste gauza da, Junek, igual bataz besteko 30 urteko adina duten proposamenak ekarri dituela hau hasi zenetik. Esko bestela zuek ez dituzu ekartzen, 1985 ikiko de salto. Baina tira, iraganera jotzea, nire ustez... Zenbat urte atzera inbertzen un? Nik egin ditut batzuk. Nik 5 pasei horrelago zerbait. Nik egin... Gaur? Bai. Nik bai.
Bueno, nik bintzat kasu egin dizut, Goiuri, eta uste dut gurera nahiko iritsi berritan dagoen, telesail bat duela gutxi ikusten hasi izena, dakardara. Oso ondo. Beraz, bukatu duzu Ez, doktoren Nolaskarekin? solapatzen ari nahi dena. Bale, ados. Bai, kontua doktor Nolaska bukatzeak alako... Tristura ematen dizu, bai, gero utxunea utziko duzu. kabi utxaren sindromea sortzen hasi zei dagoeneko, eta pentsatu dut, pixkate luzatzea. Bai, pixka luzatzea. Baina tira, nora hasiko da, Eire, zein da zure proposamena, venga. Bueno, nire proposamena, usted filminien daola, nik Disneyen ikusi nun. Daka izena Ready or Not, Noche de bodas, gazteleraz. Eta, bueno, atzo ikusi nun pelikula, TikToken ataritzaiten gomendioa, eta justo esan dut hori, eta Junek esan du, zalantzazekala pelikula hau ikusi edo beste bat, TikToken ikusi ere bai. Bueno, pelikula hau bastante, ez dakit, sarkastikoa dan edo ze, pixka parodia bat bezala da, oso ondo dago, pareja bat, eskonduin behar da, eta gizonan parteko familia pixka bat junda dago, eta eskontzeianean ritual bat inberromen dute. Familia horrek daka jokuen enpresa bat bezala, jokuak ekoizten dituzte, eta ordun eskontzeian bakoitzean joku bat ibili berdia. Eta, bueno, karta batzun bidez aukeratzea joku hori, eta neskak, eskondu berri da neskak, karta hori atatzea du eta joku bat ateatzea. Orduan, ez dek gehiago esan nahi, baina oso intensua dan pelikula bada, asko, nahi pelikula mota dek asko urte eskit, esan berra dago. Eta oso interesgarria irutzaiten, eta oso entretenegarria. Trailerra ikusten nabil, eta ez da izaratik bazkaria, banketearen sekuentzia horre guztiek, gogorazit pixkat Lars von Trierren melankolia. Ez que estetika badaka hola, ez daki... Bai, enuke esango estetika von Trier danik, baina bai, zerbait pixkat eraman nau, pelikularen lehen minutu horietara edo. Bai, badaka, bueno, pixkat aintzinako, ez dakit, argiak eta hola, etxia behar kokatzea bastante kuriosua da. Eta bai, nortik handoa historia ere bai, Ziona. Nik izugarri disfrutatu nuen pelikula hau ikusterakoan, bereziki aktore nagusiak egiten duen lanarekin, bera ezagutzen nuen nik 9 Perfect Strangers telesaiaren gatik, hemen puripurianen ere gomendatu nuela pasaden denboraldian, eta pelikula honetan, iruditu zitzaidan sekulako lana egiten duela, eta bereziki, bueno, kontatu ezaket gauza zehatz bat, ez da spoiler bat. Bueno. Trailerrean ikusten da. Vale. Baina, iruditu zitzaidan oso ona dela, bueno, protagonista da, esan dugun, ez? Ezkontzeko soineko bat darama, trailerrean ikusten dugun bezala, eta une batetik aurrera, soineko hori moldatu egiten du, eta zapatillak jartzen ditu. Nik detaile hau asko eskertu nuen, ze adibidez, Alex de la Iglesiaren Las Brujas de Zugarramurdi pelikulan, korrika batean aritzen da Macarena Gomez, eta ez ditu takoiak inongo momentutan kentzen. Eta nik pelikula guztia sufritu nuen, ikusten nola korrikari zen takoiekin, eta pentsatu nuen, hau ez da erreala. Ze, benetan, nik egingo nuken lehenengo gauza, izango litzaren, takoiak kentzea. Ezin duzu oso ondo korrika egin takoiekin. Eta pelikula horretan, protagonistak zapatia jartzen ditugune batean, eta esan nuen, begira, detaile hau oso garrantzitsua da. Ze, agian Alex de la Iglesia etzen konturatu, baina hemen egon da norbait konturatu dena, korrika egiteko takoiak agian irudian oso ederra geratzen dela, baina ez dela realista. Baina simbolikoa da pixka bat, bai. Ze, justo jastitu nian, dana astea. Hor utzikoet, baina pelikula gartu hor giro moduko bat, eta hor baten dana aldatza, zapatia jartzen ditu nian. Ba hementxe, lehen proposamena, esan dugu ikusgai dagoela... Filmien usteet eta Disneyen. Nik Disneyen ikuset. Ba, hortxe lehen proposamena Ready or Not Eirek ekarri diguna, eta hementxe aipatzen ari ginena. Zein izango da hurrena? June? Ba, ipamenengatik nik. Nik ikarri deten, bueno, Eirek esan duen bezala, nik atzo ikusi nuen TikToken bideo bat esaten. Disney aprobetxatu nahi baldin bat ikusi pelikula hauek, eta horietako bat, azkenean nik Netflixera jo nun, eta Gifted pelikula ekarri dut.
Pelikula honetan, protagonista daukagu Chris Evans, McKenna Grace eta Octavia Spencer dia batez ere protagonista papera gehiena dutenak. Eta kontua da, McKenna Grace dela Mary izeneko neskato bat, Chris Evans bere osabara dena. Eta Chris Evansen, historia hasten da, Chris Evansen arreba hil egin zela eta bere alabarekin gelditu dela Frank izeneko pertsonaia, eta elkarrekin bizi dira Floridako kostaldeko herri batean, ez? Kontua neskak 7 urte dituela eta lehenengo momentutik ikusten deguna da eskolara joan behar duela, eta bere osabak esaten dio, saiatzeko mesedez ez destakatzen edo lasai mantentzeko, saiatzeko ikasten, eta listo. Kontua neska dela izugarri lista. Dauka gaitasun izugarria matematiketarako, eta lehenengo klase egunean, trailerrean ikusten da, hasten dela, 7 urteko gelan, 3 eta denak 6, eta neska asper egina, esate, hasten zaio irakasleari esaten, eska hori mundu guztiak daki, ez dakize, orduan irakaslea froga egiten hasten zaio, eta geroz eta zenbaki handiagoak gehitzea egiten dio, eta azkenean biderketa handi bat jartzen dio, eta buruz erantzuten dio. Eta horra hasten da historia guztia, irakaslea konturatzen da, neska hau superdotatua dela, neskaren amonaren gana iristen dira, eta hor sartzen da trama interesgarri batean, non osabak ez duen neska berezitzat hartzea nahi, eta bizitza normal bat eukitzea nahi duen, aur bizitzat eukitzea nahi duen, eta amonak aldiz, bere, daukan gaitasun guzti horiek erabili edo aprobetxatu nahi dituen. He's a good person. You wanted me before I was smart. Pelikula, 2017ko pelikula da, ordu eta 40 irauten dituela esango nuke, horren inguruan irauten ditu, eta oso harina da, baina egia da badela pixkat sentimenduak ikutzen dituen pelikula negar batzu botatzeko pelikula da, ez? Bai, gainera ez da bukaeran negarra egiten duzula. Ni bapatean pelikula osoa pasatzen duzu. Pelikularen erdian aurkitu nintzen malkoak bota, eta oso polita da, badakizu nondik jodezaken eta nondik ez, baino baditu bere detaile, buelta mandiak joken gauzak, edo tentsio pixkat sortu dezaketen gauzak, eta oso gomendagarren pelikula bat. Am I bothering you? Do you wanna talk? We share the last line, then we drink the wall till we wanna talk. Ni duela egun gutxi hasi nintzen ikusten Shatter Belt, ez dakit inork ikusi ote duzuen? Duela hilabete batzuk estrenatu, baina uste dut plataformetara ere, azken hilabete hauetan iritsi dela. Nik filminen ikusi dut, baina uste dute Amazon Prime Videon ere badagoela, Disney Plusen ere bai, eta gero Movistar Plusen uste dute gehigarri batekin eskaintzen dutela. Ez da egin nola laburtu, baina uste dut modurik erresena niri ikaragarri gogorarazi dit, duela urte batzuk puri-purian eta indarra handiz aritu zen Black Mirror telesaia. Shatter Belt ipuin edo historio fantastiko sorta bada, pixkate nahiko alde ilunetara garamatzana, edo pixkate realitatearen alde ilun horietan kokatzen gaituena. Zientzia fikziozko telesail bada, telesail laburra, 4 atal dira, eta nik lehenengoa behintzat ikusi dut, baina horre, kutsu hori hartu diot Black Mirrorri, eta gero deskripzioetan eta ikusten dut, asko alderatzen dutela. Fantasia giroan, hor kontzientziaren esparrutan ere erabat murgiltzen dena, nahiko telesail frikia da, nola baita esateko, nahiko paranoia, kriston faktura teknikoa dauka, ritmo narratiboare oso bizia da, engantzatzen zaitu 4 minuturako jazaude, Eta aritu naiz pixka arakatzen gaur hau kontatzeko, ze egia esan enuen orain arte begiratu, baina bere zuzendaria James Ward Birkitt da, nik enuen ezagutzen, baina hainbat film labur zuzendu ditu, eta batez ere, badoka pelikula bat 2008an estrenatu zuena, lehenguan saltxeatzen aritu nintzen, Coherence, bastanteko
paja mentala. Bai, oso famoso egin da pelikulore. Bai, Schrödingerren paradojarekin hor dabil, fisika kuantiko liadatan, eta nik trailera ikusi dut goizean, pixkat kokatzeko, eta pelikula berare, akaso beste puripurian baterako gordeko dut, ikusten dudanean, baina itxura ona. Batez ere, tipo interesgarria, zuzendaria, eta badauka bai horre zientzia fikzioan, eta bueno, pixkat rollo mental hauetan deskolokatzeko aukera, eta horrexegatik hori nire proposamena, esan dakoa, Shatter Belt, ez dakit, gerriko hautsia edo suntxitua. Suntxitu, bai ez? Bueno, itzulpenare oso beharrezkoa ez da, baina, bueno, Shatter Belt, James Ward Birkittin zientzia fikziozko telesailau, momentuz denboraldi bat dago, eta ez dakit gehiago izateko asmoarekin ote den, baina tira, kritika ona eta nik behintzat lehenengo atalen ikusi dudana, benetan gomendagarria egin zaidana. Eta Goiuri, zure proposamenarekin itxiko du? Ni ere hemen nator, puri-purian dagoen telesail batekin ostiralean estrainatu baitzan, La Última Noche en Tremor, Netflixen dago, denboraldi bakarrekoa da, eta liburu baten egokitzapena da. Eta ze libururena, La Última Noche en Tremor Beach, Mikel Santiago Garaikoetxea, Portugaleteko idazleak, idatzitako liburuaren egokitzapena da. Entzuna genuen, Alejandro Amenabarren ekoiztetxeak erosi zituela eskubideak zerbait egiteko liburu honekin, iritsi zaigu. Netflixek esan bezala ostiralean estreinatu zuen, eta zer da kontua? Kontua da, badaukagula protagonista bat, Alex izenekoa, Javier Rey aktoreak antzezten duena, da musikaria eta pelikuletarako soinu bandak egiten ditu, baina badagola krisi moduko batean, eta ies egiten du kostako herri txiki batera. Liburuan uste dut Eskozian kokatzen dela herri txiki hori, baina Netflixeko telesailan Asturiasen dago. Eta ara joaten da, antxe dago bera lanean, bere azken lana ezin bukatuta, pelikula baterako soinu bandarekin dabil hor burrukan, eta hor kontzentratuta dago herri txiki hartan, bere bizilagunak dauzka, beste bikote bat da, bere bizilagunak alboan dituenak behintzat, hainbat kilometrotara ez dago beste inor, eta gau batean, ikaitza dago eta tximiste batek bete-betean ematen dio, gure musikari gaixoari, eta ordutik hasten da ikusten hainbat horrela bizio, ez dakigu etorkizuna ikusten ari ote den, iragana ikusten ari ote den, aluzinazioak diren, ekaitzak botereren bat eman dion, besterik gabe golpeak pixka bat errealitatea distortzionatzen dion, eta hori da abia puntua. Liburua asko irakurriko zenuten, egia esan ale mordo eta mordo saldu zituen Mikel Santiago, baina irakurri ez baduzu, ez dut spoiler gehiago egingo, hori da abia puntua, eta esan behar dut niretzako, nik atzo ikusi nuen, igande baterako ze zoragarria den, ze niri igande arratsadetan gustatzen zait ikustea, ekaitzak eta euria barra dituen pelikulak gustatzen zaizkit bereziki. Eta pelikula, telesail honetan, 8 ateleko telesail honetan, badago momentu bat itxaso aztoratuta dago, euriari du, berak gidatzen ari da, eta kristalaren kontra tantak ikusten ditugu, zoragarria, baina esan behar dizu, eta tal bakoitza 58 minutukoa da, beraz, luzea da. 8 atal dira, orduetekoa, 8 orduko telesail bat da. Oriol Paulo da zuzendaria, askok ezagutuko dute baita ere El Inocente egin zuelako Netflixerako Mario Casasekin, eta oso giro antzekoa, sentsazio oso antzekoak izan ditut nik, El Inocente eta La Última Noche en Tremor ikustean. Hemen, badakizuen ni luzatu egiten izela, pelikuletaz eta telesailetaz hitz egiterakoan, beraz, aukeratu ditut horrela nabarmentzeko hainbat gauza. Lehenengoa, Josean Bengoetxea. Josean Bengoetxea dago zoragarri, telesail honetan. Protagonistaren aitaren papera egiten du, Isak da, Josean Bengoetxea, eta ikusten dugu zarkitu egin digute, gure Josean. Gaixoa, makillajarekin eta protesiekin zarkitu egin dute, eta gero ikusten dugu ez. Denboran atzera joan da, gaur egungo Josean pixka bat ikusten dugu, Josean gazteago bat ere bai, hortxe, sekulako lana egin dute make-up-eko sailekoek, eta zoragarri dago Josean Bengoetxea. Eta hori nabarmentzeko lehenengo gauza, bigarren gauza, laugarren atala. Laugarren atalean,
talde bortxaketa bat agertzen da. Ez dut gehiago esango, spoilerrik ez egiteagatik, baina talde bortxaketa bat agertzen da, eta oso interesgarria da historia ulertzeko, baina, eta hemen dator gomendio nagusia, nik 26. minutura aurreratuko nuke atala. Ez balin bazaudete aian prest edo mugituta balin bazaudete errejonekin gertatu den gauza guztionekin eta atera diren beste gizonek egindako beste eraso batzuen testigantzekin, ze niri iruditu zait, protagonistak sekulako aktore lan egiten duela eta sariren bat jasoko duela pentsatzen dut egiten duen paper horrengatik, baina esplizitu egia iruditu zait. Begiratu dut, atal honen zuzendaria Oriol Paulo izan da baita ere, atal guztiak berak zuzendu ditu. Gidoian, bai, Oriol bera uste dut eta Lara Sendim egon direla, idazen. Ez, Jordi Vallejo eta Lara Sendimek idatzi dute gidoia, baina niri esplizitu egia egin zait. Eta hau askotan gertatzen da pelikuletan, askotan gertatzen da telesail eta pelikuletan bereziki gizonek zuzendu balin badituzte pelikulak edo atal horiek. Eta iruditu zait esplizitu egia eta oso gogorra eta agian, izan behar du gogorra guk ikusteko horrelakoak gertatzen direla eta horrek ze eragina daukan emakumeen bizitzetan. Baina uste dut muga gainditu egin dutela, eta pixkat agian morbora jo dutela. Beraz, nik gomendatuko nizueke, 26. minutura aurreratzea 4. atala, eta ulertuko duzue ze 30 segundutan ulertzen da. Oda, emakume bat taldean bortxatu dute, eta esaldi horrekin ulertzen duzu, dena. Ez da dena erakutsi behar, baina tira, horren aldeko autu egin dute, ziur nago hainbat emakumeek esango dutela erakutsi behar da, benetan jendeak ikusteko ze latza den hau, baina niri gehiago iruditu zait, beraz, zuen esku uzten dut, baina gomendio bezala, bida, 26. minutura aurreratu. Better than I do, darling, I know. 'Cause you remind me. Aipatu duzu Goiuri Amenabarren goizetxeak erosi zituela edo liburuaren eskubideak, bai. Eskubideak, eta pentsatu dut, ostras, Amenabarren azken pelikulatik urteak pasa dira, baina Alejandro Amenabarrek hilabete gutxi barru nonbait estrenatuko du bere pelikula berria, El Cautivo. Aritu nezen pixka basaltxeatzen, asko gustatzen zaita Amenabarren zinea, eta Miguel de Cervantesen gaztetako pasarte batean edo bizipen batean kokatutako pelikula da, nonbait piratek baitu zuten, Cervantes oso gaztetxo zela, 28 urte zituela, eta 5 urtez egon omen zen Argelen, norbaitek erreskatatu zai. Giro horretan kokatzen da pelikula, ez da egite Cervantesen estilo edo mantenduko duen, baina 2025aren hasieraldera edo estrenatzekoa omen da, hilabete batzuk dira rodajea hasi eta amaitu ere egin zutela, beraz pentsatzen dut dagoeneko akaso pelikula bukatuta egongo dela dagoeneko eta hurrengo hilabetetan estrenatuko dela, baina badator, da ikusi dut repartoan behintzat euskal aktorerik ez daukagula, ez palin bada oso paper txikietan behintzat, hemen 12 bat aktori ikusten ditut eta ez dut topatzen behintzat. I'm not enough, but I still stay. Eta lehen Oñatza Izpuruk ekarri digu azken ordua, baina ezkenekin orduan, orain txibatu digute, Oñatza Izpururen urteak gaur direla, beraz, ez dakit, orain agortuko zaituztegu informazioaren txanda izango hemen naiz irratien, uste dute lekukoa Oñatza Izpuruk hartuko duela, eta bide batez Oñatzi behintzat gure zorion mezu hau helarazten digu. Zorionak zuri, zorionak beti. Maialentia bidek esan zigun bestea bestu behar denura. Abeste hori da. Zorionak zuri, zorionak beti, zorion... Ez da ginula zan. Zorionak oinat. Oinat, zorionak, ondo ospatu. Entzuleok, bagoaz, mentxe, dagoeneko, gaurko osatuta, June Romateti barguren, datorren astelenera arte. Bai, horrengo astelenera arte. Eire Maia Manterola, ondo bidean bihar arte. Bai. Goiuri ez izarandia, ziur bihar arte. Eta entzuleok, plazer baduzu ebintzat, duen mentxe izango gara goizeko. 10:05 bigarren kafe hartzeko prest, sandakoa, gozatu oraintxe kantonekin eta bagoaz, informazioaren bila,
estudio zentraletatik hartuko dute lekukoa. Egun hona izan, astelenon, eta animo astearekin, aio! Chasing it tonight, doubts are running round her head. He's waiting, hides behind a cigarette. Heart is beating loud and she doesn't want it to stop. Moving too fast, moon is lighting up her skin. She's falling, doesn't even know it yet. Having no regrets, it's all that she really wants. We're only getting older, baby, and I've been thinking about it lately. Does it ever drive you crazy? Just how fast the night changes. Everything that you've ever dreamed of disappearing when you wake up. But there's nothing to be afraid of. Even when the night changes, it will never change me and you. Going out tonight changes into something red. Her mother done. Keep calm and bigarren kafea.